Ba, gure anekdota dator, gure kolektiboko izenak oso xelebria diela eta bueno, seriedadia eman baino gehiago, ba, barreguria ematen dabela pixkat, ez da? Hori da, bai. Lelo berritzaileak asmatzeako momentuan, asmatu ditugu hola, talde izen oso xelebreak, eta horrek sortu izan ditu konfusioak eta parregure desente. Pues, adibidez, ikastaro bati gatzospindu izena, beste ikastaro bati... Borborka eta pilpilean, Hori da... eta beste talde bat deitzen da murtxikatuz. Beste bazan, gatza eta perrezila... Baina taldeko batek edo batzuk deitzen zioten gazta eta perretxiko, eta orduan bieretan hasten ginen parrez, edo parrari eutxe ezinik, eta... Ba, hoxe, ba, gure izenak xelebria diela eta... Euskararen imaginazioa ba, dantzan jartzen degula, baina horrek suposatzen degula batzutan ba, parre gure desente.